Urtarrilaren 11an Bilboko erdigunea kolapsatuko dugu giza eskubideen, irtenbidearen eta pakearen aldeko itsaso erraldoi baten bidez. Horretarako hurrengo asteetan jendarte honen gehiengoaren nahia tantaz-tanta biltzeko proposamena egiten dizuegu. Tantak batzeaz ari garenean, ez gara alderdiak edo erakundeak elkartzeaz ari, pertsonak elkartzeaz baizik. Izan ere, kanpaina honen zutabea pertsonak dira soilik. Gakoa zure tanta da, zurea eta zure amarena, auzokoarena, unibertsitateko lagunena, lankideena, gure tanta guztiak dira beharrezkoak orain. Beraz, tanta egitea da eskatu behar dizugun lehendabiziko gauza. Horretarako tantaz-tanta.info webgunean sartu behar duzu eta horren barrenean izan zaitez tanta atalean jarri. Jarri zure datuak horrian, izen deiturak, herria, helbide elektronikoa. Esazu zer lanbide edo prestakuntza duzun eta zertan lagundu dezakezun iniziatiba honetan. Gero, bidali, klikatu eta nahi baduzu, konpartitu sare sozialetan. Handik laster onarpen email bat jasoko duzu eta handik aurrera itsaso honetako parte izanen zara. Behin tanta bihurtuta, bustitzeko eskatuko dizugu, mugitzeko, zabaltzeko. Proposamena argia da. Denok izan gaitezela itsaso honen komunikazio bide. Nork bere ingurune sozialean iturburu txikiak antolatu ditzala, sormena erabil dezagula, urtarrilaren 11ako hitzordua zabaltzeko. Beraz, egizu zure kartela, zure espota, zure argazki edo komikia, zure kantua, zure komunikatua, tanta aktiboa izateko eskatzen dizugu eta aportazioak helbide elektroniko honetara bidaltzeko. Webgunean txosten bat aurkituko duzu eta bertan kanpainaren osagai guztiak tantak biltzeko eta ikusarazteko modua, herri eta auzoetako dinamikak, komunikazioa eta sare sozialak. Emaiozu begiratu bat eta ez izan dudarik, nola lagundu aurkituko duzu. Bestetik, itsaso honetarako tanta gehiago lortu aldituzu. Horretarako deskargatu horri hau eta bertan bildu zure inguruko pertsonen datuak. Gero, zu zerori arduratu datuak webgunean sartzeaz. Tantaz-tanta.infon kanpainaren komunikazio eskarri guztiak daude. Manifestua, azken berriak eta datozen asteotan biltzeko joango garen aportazio guztiak. Tanta izatea konpromiso bat da, jarrera bat, bustitzea da, ekitea, komunikatzea nork bere esparrutik eta alduen heinean. Gauzak aldatu nahi dituen herri ekimen handi baten arpidetzea da, tanta izatea jokoan asko dugun une historiko honetan protagonista izatea. Mobilizazio bati atxikimendu ematea baina asko zaratago doa. Prozesuari energia positiboa eman nahi dion ekintza sozial erraldoi batean esku hartzea aktibo izatea da. Zeren estatuen jarrera ikusirik, herritarren konpromisoak baizik ez ditu gauzak mugiaraziko eta zeregin horretan ezinbestekoak dira gure tanta guztiak.